Bermeoko udal gobernuak eta EAJ udaltaldeak ondasun higiezinen gaineko zergaren tipoa onartzerakoan adostutako akordioarekin, talan Txirritxakaleko aparkalekuaren segurtasuna eta irisgarritasuna hobetzeko lanak hasiko ditu udalak aste honetan. Esku hartze honekin aparkalekuaren egoera hobetu nahi da, espaloia lusatuz eta argiteria ere hobetuko da. Telefono kabinaren tokitik Tonpoirako bidean urtarrilean hasi ziren lanei emango zaie jarraipena. Lan berri hauek 6 asteko iraupena izatea espero dute. Azalpenak eman dituzte Irune Ormaetxea, Urigintza Zinegotziak eta Aritza Baroa EAJ-ko bozeramaileak. Gaur hemen Bermeoko udaletik ikusten duzuen moduen, gauz Aritza Baroa, Eusko Alderdi Jeltzaleko ordezkarize eta Irune Ormaetxea gobernu taldetik aurkeztuten herrizen tala inguruen egingo diren konkretuki Txirritxakalien engo dugu zen obakuntza batzuk asko dizenak datorren aztien. Apurtzube kokatuteko honeko bakuntzak egingo dizenak, gero aipatuko tez konkretuki zereitzen guzen, gogoratu gura dut zeitzik gauzen batera hemen, eta da akordio batera heldu ginelako talde bizek ogasun higiezinen gaineko zergan ibizen adostu gendulako tipo bat, eta adostasunaretan akordioen barruen zuntzan bebai, hortik ateraten dien diruek, aurreikusi gendu zen 1.000 euro inguru izango direla, erabili behar gendu zela herriko hainbat lekutan, batez be, talde bizok ikusten gendu zen leku batzuk, igual, urbanistikoki arazuek dakoienak, batez bai irisgarritasun aldetik, argiterize, eta horre azterketa bat egin gendun talde bizok, eta adostu gendun, gauze batzuk argi ikusten gendu zen, obatu beharrekuek, eta erabaki gendun, diru hori erabiltzie horretan gunietan. Batez bezan ziren irugune herriz den, apurtzubet kaltetu hau, eta beharri zen gehizen ikusten gendu zenak, eta esan ziren, talie, Zarragoitzi, irugune edo, guniek askotan pegaitzen dizta alkarregaz. Zan ziren talie, Zarragoitzi, Parragirre eta Itxasbegi lagun horretan. Eta orduen, hasi ginen eurton, urtarrien hasi ginen obra batzukaz akorda gendun taliegaz hasiko ginela, eta hor obra batzuk hasi ginen urtarrien etorrek amaitzute dauz. Horrek obrak izan ziren talako Antramari kalien, eta hor gogoratzen dozuelez, herritarrak bertako auzokide ikusiko dabe, zelan egin dizen interbentzio batzu batez bezan duten moduen herritarran eta auzokideen bizikaldidadie obatuteko. Eta irisgarritasune eta seguridadie obatuteko indarrak ipinitzez. Orduen esan ziren, espaloie zabaldu zen, metro bitara talako Antramari kalien, eskilara batzu bebai ez zienak egon oso ondo barriztu zien, baranda bat jarri zen segurtasune bermatuteko, zebrabide irisgarrize, badakizuie beringanie egokitzu ditzen dela, persona ezin du bebai pasa alizateko horretatik zebrabideetatik, eta gero behaldean errepidea apurtzu bezabaldu zen, biraketa errezaue emoteko. Horrek esan ziren horrek diez lanak egin doguzenak horton. Geratzen dazku, orain hasiko dana, datorren aztien aurrek usten dugu, da Txirritxakaleko aparkalekuen egokitzapena. Hor ikusiko dozuelez eta dano dakizuelez aparkaleku bidauz, eta momentuz oso era eskazien batez be irisgarritasuna aldetik eta argiterizen aldetik. Espaloi bat dau, ez da heltzen aparkalekuraino, eta orduen pentsatzen dugu talde bizok, hori obatu egin behar dela. Hori da asmoet, horretarako guez hori espaloie luzetuten, heltzeko horra aparkalekuetara, eta argiterizen nengo die aldaketa batzuk, argi gizagokitzeko horretan aparkalekuetan. Gitzigora bera honetiez talan egin dizen lanak eta erabilidun diruko purue edo partidie da 106.389 eurotakue. Hori da
momentu zein dugune, bai, bueno, lanien gabiz, hori da kompromesue bizok hartu gendune, talde bizok errizegaz, eta gabiz lanien urrengo gunietan, interbentzio, behar dizen interbentzio gehitzeko. Eta gabiz momentu honetan, Zarragoitziko gunien bebai aztertuten zeintzut izen egin beharreko hobakuntzak, eta horra bebai destineku kopuru antzekue. Eta gero, bebai geratu gara, horton ikusiko dugule bebai, Iparragirren eta Itxasbegin zer egin behar dugun, ze hori konpromiso izan zen, 2017, 2018 eta 2019 urtietan obrak egiteko. Eta horretan, jarriko gara lanien proiektuek preparata ukitzeko, eta lehen bailen inbertzinuek azteko. Beste barik hori esan, gu oso pozik gauzela, benetan hartundako erabakizegaz, akordioen gendunagaz, pentsatzen dute, ikusi dela, derritarrap ikusiko dauela, emaitzek onak dizela, eta askotan herritarrak igual ez da batzutan frustrazio puntu ogitzen bada, igual salduten dunin itxaroten dau obrak asko nabarmen hauek edo izango dizela, baina batzutan herritarrari bai ikusi erain bidatzo diruko kopuru honekaz ezin dela egin proiektu oso ambiziozuek, horretarako diru kopuru oso handizek bidizela, bai pentsatzen gauze txikitzuekaz algarara zuen euren bizikalidadie, danon bizikalidadie hobatuten. Bai, nik apurbet azaldu argi geratuten dala lotu duzen akordu positibuet izela herrizentzako, herritxarrontzako akordu positibuet izela, beti herritxarrak eskatu dozkuie akordue dala eurek udalien bilatuten dauien bidie, eta bide horretatik kasu honetan lortu gendun gobernu taldiek eta Eusko Alderdi Jeltzaliek materize honetan akordio honetara ailegatie, eta denporie pasada, badu ez gauzatuten, badu ez gauzek eitzen, kasu honetan talaku eri buruz berbetan gauz, einjena eta datorren hastienengo dizen mejorari buruz, eta ametik aurrera gure aldetik borondate guztize akordu horregaz biharrien segiduteko, hor pendiente geratuten jaskuz Zarragoitzi, Itxasbegi eta Iparragirre, kompromisue hor dau, guk alderdi modure presentaduz geure iniziatiba, gobernu epe ekarri dauz iniziatiba gauzo horretarako, momentu honetan biharrien gauz, egize da dokumentazio guzti horregaz proposamenak aztertuten gauzela, eta auzokidiekaz batera, egune horretako auzokidikaz batera gobernu taldie eta Eusko Alderdi Jeltzalie eta beste taldiekaz batera, pentsaten dut akordu honek beran frutuek emoten segiduko dauzela, akordu positibue esan du moduen, kompromisuek maiganien eta aurrera begire segidu bidule biharrien, eta guk geure aldetik Eusko Alderdi Jeltzale moduen kompromiso hori barriro berrestuten du eta maiganien imitzen du biharrien segiduteko eta aurrerakuntzek lortuteko herrientzako.